Ikus-entzunezko komunikazio graduko lehenengo mailako ikasleak emanaldi literario grafikoa prestatzen egon dira azken 3 astetan. Gaur, proposamen anitz eta kreatiboak ikusteko aukera izan dugu. Bueno, gabiz pixkat bixarko ensaiatzen, ze bixarrin behar dugu emanaldi grafiko literarioa. Bueno, batzuk irakurriko da bez poema batzuk eta guritoko jako pixkat kantatzea, animatzeko pixkat situazioa. Bueno, gaur ikoko lehenengo mailako lagunekin ikaslekin ari gara, sekuentzia baten bukaera emanalditxoa da. Sekuentziaren azkeneko izpena justo hauxe bera da. Eta, momentu honetan egiten egin da, kreatibidadea ardatz hartuta, sormena ardatz hartuta, bakoitzak beretik sortutako musikak, letrak eta irudiak ustartuta, emanaldi bat egiten ari gara. Eta da, batera do bestera, azkenengoko 3 aste hauetan zehar, egin dugun lanaren emaitza emaitza politan gainera esango dutenik. Bueno, hartu más o menos abesti famoso baten doinua eta horrekin letria aldatu dugu eta moldatu dugu gure poemetara. Oin ari gara ensaiatzen bihar testuekin sartuko dan musikia. Eta dira pare bat abesti eta momentuz prozeso ari gare, porque ensaiatu behar da pixkat gehiago. Azkenen inbarteuna da, bajoa eta trompeta abesti bateako nastu, eta gero aparte gitarra eta bajoa beste baten, eta gero bajoa bakarrik. 3 instrumentuk ez ditu bate jarriko abesti baten, ze ezinezkoa da kombinatzea. Ongi oso gustora, ez? Azkenen gustantzaiu, nahi behintzat, pertsonalki gustantzea eta aurkeztea gaina musika nola gitarra jotzen urte asko noia eta gustatzen zait kontzertuko eta ematea, hau aukera oso nago da, oso gustora. Jende oso kreatiboa dago eta jende lan egiten da, ez, oso ongi daudela, oso gustora. Bada oso sekuentzia berezi bat, non eskatzen dion asko irakasleari eta asko eskatzen dion ikaslari bai. Badago biluste prozesu importante bat, aspektu diferentetan. Badago barro-barrotik egin eta landu eta aritu behar den eremu oso bat, eta orduan eguneroko hori da, erabat bestela bentzak gure ustez ponderatu eta boloratu beharko genukena eta oso modu honean. Gero egia dena da, gero horrek guztia badaukala bolkete bat, ez da azkenan badauka bolkete bat. Eta bolketa da hau. Segun aurreko asteetan zenbatera arteko zintzotasunarekin aritu izan garen geure artean, zenbatera arteko zintzotasunarekin aritu garen norbere buruarekin eta taldearekin emaitza alako izango da. Ondorioz, gaur emaitza gona izaten ari da, horrek esan nahi duena da norbere buruarekin zintzo izan garela eta norbere buru horrek taldean ere inbertitu duela eta taldeak ere zintzoa direla. Beraz, nik uste dut gaurkoa badela egindatxo bat ipintzea, orain arte egindako horri guztiari.